ezin da, ez dago kazetaririk, ez dago irakurlerik, ez dago dirurik, hori izan zegoen girua, ez? Eta momentu batean esan genuen, ite guaz. Ibili beharrien beti pankartakin eta eskatzen eta hori, ba, esan, guazen egitea. Eta nik uste hori funtsezko erabaki badala, bai euskararentzat eta nazioarentzat. Hor ja momentu klabe bat egon zen, ez dakit urtea zein izango zen zehazki, 88, 89, ja egunkaria sortzen, egitea erabaki zenean, alegia ez argia garbi genuen, argiak ezin zuela, ez bakarrik egin, baizik baita ere lideratu. Eta hor horregatik sortu zen, egunkaria sortzen, izeneko bueno, bilgune, bai, zabal bat. Plataforma, elkartea gero. Eta egunkaria sortzea, erredundantzia, giltzarria izan zen. Batzordeak osatu eta lan hori egiten batzorde bakoitza periodikoa nolakoa izan behartzun, dirua nola lortu, ze egitura sozietario eman, eta ia ari ginean udaberrirako martxoa-apirilean antolatzen kanpaina jendearengan beharra sortzeko kontzientzia mailan eta bar egunkaria behartzela eta aldi berian dirua biltzen hasteko. Sentimentaletan importantzia oso handikoa izan zen zero zenbakia. Zer uste, ez dakit, ekaina uztailean, kanpaina bukaeran, antolatu zen makro jaialdi bat. Belodromoan. Eta horrekin batera, atera zen ja zero zenbakia. Jendeari eman genion behitu posible da. Osea, eta oso zaila izan zen, uratatzea egun ura izan zen, la hostia, ua bai izan zen eguna. Eta jendeari kanpaina bukaeran, belodromoan, festa ital, eta ia egunkari batekin. Zailtasunik egon etzen alor bakarra izan zela alor emozionala eta ilusioa. Gogoratzerakoan da zerbait ni emozionatu egiten nauena, ze gorko ikuspegitik neronek ere ezin dut ulertu oso ondo nola izan ginen denok. Hain ausartak edo. Eta hain kapaz, hain eskuzabal jokatzeko. Eta hala ere, jendea enfin, zi joan ilusioa bere bizitzako guztia bertan ematera. Aste bete lehenago egunero egiten genuen egunkaria, ez genuen lortzen iristea, garaiz entregatzea urrengo egunean benetan egunkaria egon zedin, baina bueno, aste hori oso intensoa izan zen, bakoitza bere eginkizunaia bazekien zein izango zen, eta realitatea baliz bezala, ba hor aritze ginen arazo guztiei aurre egiten. Kaletikan egin behar bazenun azken orduko kronika bat, ba adibidez oso ohikoa zen manifestazio bat izatea azken ordua, eta azken ordua gudetza zen atxaleko 7ak, ez genuen ez geude rotatiba oso goiz izten zen, eta orduan pues askotan kaleko kabinatikan. Eta gero aginduak emateko modua den maketa egiten zen ez erabakiak hau da horrien antolakuntza egiten zen zentralean, orduan telefonoz esaten ziguten, ba, bazoaz, bizutabeta da, 1600 karaktere dituzu. Hor arazoa izaten zen, guk maketa egin agindua eman, bizutabe izango dira, hainbeste karaktere, baina titularra batzutan bizutabeetan ez zian sartzen, edo karaktere asko sobran zeuden, edo karakterak ez ziren iristen. Orduan hori dena gu moldatu behar genuen, eta bueno, ba, batzutan izaten zien agian kexuak, ez da? Internet aurreko fasean geunden, eta orduan nik uste dut momentu batean, modem batek edo ordenagailu batek deitzen zuen bestea, eta aldi berean konektatzen zienean orduan ematen zen transferentzia. Eta batzutan arazoak izaten ziren, eta orduan txantxeta izaten genuen martxe, ba, idurtzunen geldituko zen testua. Normalean zuek argazkia ikusten zenuten, eta zuek bidaltzen eramaten zenituzten, autobus paradara, ez da. Baina gertatzen zen inoiz, argazki hori ikusi gabe iritsi redaziora, eta guk agian horizontala utzi maketan espazioa, eta argazkia vertikala izan. Orduan hor ja, bueno, azken orduko balin bazan informazioa, ba, Claro, irudikatu behar ditugu argazkiak txuri beltzean, paperean, eta fizikoki behar gudetzat azken ordua zen, arratsaldeko 5:30 autobusa, Roncalesa, Iruña Donostia egiten zuena. Orduan ni normalean gehienetan neuk ematen nuen, bizikleta hartu Irrintzidorrean, eta autobus geltokidea eman, eta sobrea sartu. Asko mugitze ginen,
Eta redakzioa zen, redakzio mobil bat, ez? Asko mugitzen ginen, ez genduen jarrita demora guztia, mezik eta aurre eta atzea sekulako mugimendua zegoen, batetik itzultzaileak eta zuzentzaileak zeudelako goiko estai batean eta redakzioa bean. Orduan demora guztian, testuak bialtzen ziren zuzentzaileari, eta orduan behartzen jakin zuzentzaileak noiz bukantzen zuten beren zuzentze lana, behin zuzentzen zutenean, markatzen gure maketetan egina zegoela zuzenketa lan hori, pasatzen genien produkziokoeri, produkziokoek eskatzen zuten beren testu zuzendutako hori, eta pikazen puzle lan bat egitea, ez? Makina batek botatzen zituen, denoa guztina izan, teletipoa botatzen, eta pila bat itezan, orduan horiek jaso behar nituen, moztu, zetortzen zidan dena segidan, inbehar izaten nituen moztu, zelkatzen nituen multzo desberdinak inez, eta pasan mai ez mai, eta goizeko sortetan etortzen izanen, izaten nituen gau osoko teletipoiek mozteko eta txukuntzeko eta banatzeko. Agendan egiten genituen telebistako programazioa, pelikulak, gero bagenuen zerbitzu horri bat eguraldia, horoskopoa, denbora pasak, gero bagenuen ere zinemako agenda eta ekitaldi kulturalena. Orduan, pixkat hori Andres Gostinek zuen diseinatu, ez? Bai diseinua eta bai ideia hori, ez? Eta ideia zen batez ere naziogintza behar genuela ondo babestu eta ondo agertu. Horien egiteko behar genuen iparralde eta hegoalde dauda. Euskal Herri osoko zinema karteldi guztiak bildu behar genituen, eta hori zen odisea bat. Hasierako urtetan gai bat ematen zidaten aktualidadeko gai bat, eta bertsolari ezberdinek deitu behar izaten nien bertso eskatzeko. Irakurritia zidaten bertsoa, batzutan zailtasun handik izaten nituen jasotzen, batez ere Sebastian Elizasokin, eta asko hobeto moldatzen izan bere aitekin, kantatu egite zitzizkite delako. Orduan kantatzerakoan asko zerrexago jasotzen nituen. Horoskopoa pentsatu zen egitea modu, trufa modu batean, broma modu batean, eta orduan Bilboko ikasleik pixu batean erabaki izan, bueno, pertsona batzuei izatea, egin zizatela horoskopo horiek astean behin egiten zituzten, eta bueno, Uxua Agirre izenan jarri genion zen, eta egiten zituenetako lehenengo neska zen neska bat, bere bigarren abizena zuen Agirre, eta orduan bere izena horrekin jarri zen marka hori, ez Uxua Agirren horoskopoa. Deitzen zuten irakurle batzuk esanez nahi zutela ezagutu Uxua Agirre, eta nahi zutela berarekin hitz egin, zetzirelako ados, beti Uxua Agirre beraren kontra edo beti mezu negatiboak jartzen zizkielako bere zeinu zodiakoan, ez? Eta karo, esaten genuen, Uxua Agirre ezin duzuekin hitz egin, ze oso okupatuta dago. Hasieran eta hasi aurretik, lan niretzat oso importante bat izan zen estilo liburua. Eta estilo liburua, hau da lehen bertsioa, 80ko uztailerako egin zena, alegia egunkaria kaleratu baino sei hilabete lehenago zero zenbaki atera zenean, ordurako ja bazegoen estilo liburu bat, eta estilo liburua bera eta liburua egiteko prozesua. Niretzat apasionantea izan zen, han bildu ginen jendea, batez ere bi polo izan ziren eretzat, bat Koldo Izagirre eta bestea Lucho Fernandez, eta haiek gidatutako edo bai, bideratutako erredakzioa beste jende askoren parte hartzearekin. Txilibusen zuzentzaile nagusia, ni berarekin aritzen nintzen, eta orduan berehala ikusi genuen, baina nik uste lehenengo alea ateratzerako ia konturatu ginen, behar zala bateratasun bat, osotasuna izango zuen egunkari bat. Eta horretarako estilo liburu hori izan zen gure oinarria, eta egin behartzen zen hori etengabe elikatzen joan. Gabeziak ziren terminologiaren aldekoak, hiztegiak, orokorrak eta espezializatuak aidian zeudelako oraindik, baina jo genuen inguruko beste arituen gana, eta adituak ere bazirenak, ezta?
Kampo publizitate lortzen zutenak, oie meritu handiko lana zan, ze egunkari sortu berria etzan erresa publizitate lortzia. Orduan haiek ekartzen dituzten horri baten aginduak nolait esateko. Halako kirarkitxoa nahi du neurri ontagoa eta nahi du bere logotipoa eta testu hau demagun. Orduan gu jasotzen genuen hori ekartzen ziguten agindua eta orduan ba, hemen tailerrian prestatzen genuen ba, logoa behartzen neurrira eta gero testua idazten genuen zea gure sisteman eta orduan gero egiten genuen eskuz hori dena zegokion laukitxoan tamainan egokituta montajetxoa egiten genuen. Eta gero hortik ja txertatzen zen horri alde osoan eta gero ja fotolituain eta bazi joan imprentara. Publizitatea ondo joan behar zuen, diru iturria zen eta utzi behar genion bere lekua perfecto, ez? Gaur ikusita orduko hartan atea genuen alea, behiratzen dut eta ba, ez dagoen beste iragarki. Eta aldiz, ni gogoratzen naiz bezperan, aleoi prestatzen nahi ginala, gainezka genduen, ezin ez gera iritsiko, hainbeste publizitatea egitera. Eta orduan, egineko jendeak, zegeban hango rotatiban inprimatzen zen, egineko jendeak esan zuen, ezin dezutena guri eman da gu lagunduko izugu. Eta horri esker, lortu genuen gara izena prestatzia, ze bestela gu hemen gebiltzan modun, ez dakit nola iritsiko ginen. Publizia txiki asko lortzen zen, auzotako denda txikik eta beste komertzialako jorratzen zuten, da hortik biltzen zuten, ze dendari asko eta hola zian, pues, egunkariaren aldeko jendea. Baina gero arazoa zen, erakunde handik eta ofiziala, karo. Haiek agindu ez zuten boikot, orduan oso zaila zen. Orduan horregatik dana publizitate txiki asko izaten genuen eta lan asko zen publizitate txiki, logotipo txiki eta dana lan handia ematen zuten, baina bai. Hori esker, pues... Montaje lana berez eskulana zen. Maketak eta egiten ziren ordenagailuan, osorik ateratzen ziren horriak, baina hori itxatxe inbertzitzaizkien, ba, bai gaineko data eta zenbakia zeraman zintilo moduko bat, eta gero irudi guztiak jarri behar zitzaizkion gainean. Orduan, zuloan egiten ziren paperezko argazkiak fotolitu bihurtu, eta argazki horiek guk egiten genuen itxatzi. Ola, kola esprai batekin itxatzi, eta gero moztu egin behar ziren kuter batekin, ba justu bere marratik. Orduan, eskua jartzen genuen horrela, eta batzutan, ez beti, baina Presarekin eta... Bagenekin bakoitza ze esfuerzoa egin behartzun, eta orduan pres geuden edozein momentutan eskuba botatzeko hemen edoan, eta bai egin kazetariak ere etortzen zian gure produzio tokira ikustean zenbozi joan asuntoa, eta guk ere pues, animatzen genion beraiei. Ni gogoratzet hori ez, euforia punto bat genuen denok, baina bat zehon ez dakit norri zantzan edo Josu Landa edo Pilon esantzuna, bueno, bale, pilar berriro tentsio hau egunero mantendu behar dugu eta erronka hori izan tentsio hortan lan egitea.